Garaia, Euskadiko nekazaritza kooperatiba aitzindarietakoa da. Baserritar talde baten ekimenez sortu zen 1987an, ekoizleei prezio justuak bermatu eta merkatu gehiagotara iristeko asmoz. Kooperatibaren erdigunea Mungian dago eta bazkideen produktuak bertan jasotzen dira egunero. Gaur egun, 80 bazkide dira eta 40 hektarea kiwi, barazki eta lore lantzen dituzte gutxi gorabehera. Garaia ekoizle kooperatiba bat da eta gaur egun 80 bazkidek osatzen badute ere, 87an sortu zenean gutxiago ziren. Ekoizleak elkartzea beharrezkoa zela konturatu ziren, banaketan zetorren aldaketari aurre egiteko. 80ko hamarkadaren amaieran supermerkatu kate handiak ireki ziren eta eskaintza baino eskari handiagoa sortzen hasi zen. Beraz, mota horretako bezeroei zerbitzu eman behar genien. Merkatuetara eramaten dituzten produktuen eskaintzan goraberak ekidin nahian, kooperatiban ekoizpena eta ereitealdiak arretaz planifikatzen dira. Bereizi beharra dago. Batetik barazki ekoizleak eta bestetik landare ekoizleak. Landare ekoizleek argiago dute euren plangintza, gehiago lan egiten baitute eskaeren arabera. Barazki ekoizleekin berriz azken urteetako ekoizpenak aztertzen ditugu, ez baitugu nahi produktuak soberan edo faltan egotea. Oreka bilatzen dugu, urte osoan zehar denetik egon dadin. Produktuen salmenta bermatuta dagoela jakitea lasaitasun handia da bazkideentzat. Garaiak produktuak egunero jasotzen ditu. Ekoizleen zeregina kalitatezko produktuak lortzea da, hori baita egiten dakitena. Eta gure zeregina produktuak aukeratzea eta merkaturatzea da. Geure bazkideen produktuen 100% merkaturatzen dugu. Eta ekartzen dizkiguten kilo guztiak, 100% ordaintzen dizkiegu. Garaiak 4. gama merkaturatzen du eta kiwiak heltzeko ganberak ere baditu. Tarteka barazkiak ere biltegiratzen ditu, baina egunean bertan merkaturatzen du ia dena. Garaiak merkaturatzen dituen produktuen kalitatea Euskolabelak edota Euskal Baserrik bermatzen dute. Bide batez, tokiko produktuak erosten ari garela ziurtatuta daukagu. En kiwi tenemos unas 600 toneladas de kiwi. 600 tona kiwi ekoizten ditugu eta gehienak Euskal Baserri zigiluarekin merkaturatzen ditugu. Kiwiak ez baitu labelik. Gero gure barazki nagusiak letxugak, tomateak, piperrak, zerbak, kuiak eta kuiatxoak dira. Label zigilua dutenak piperrak, letxugak eta tomateak dira. Produktua zehatz-mehatz hautatzen dugu. Jasotzen ditugun produktuen 160 bakarrik sailkatzen dugu labelerako. Gainerakoa Euskal Baserri edo beste zigilu batekin doa. O bien alguno con marca distribuidor. Kooperatibak lanpostu ugari sortzen ditu, zuzenekoak zein zeharkakoak. Generan mucho empleo. Enplegu asko sortzen duten familia baratzeak dira gehienak. Kooperatibak 80 bazkide ditu, euren ustiategietan 320 bat lanpostu sortzen dira, eta garaian beste 75 lanpostu gehiago daude. Enpresa txikia da, baina 400 lanpostu eta aberastasuna sortzen ditu. Que genera riqueza. Tomatea sailkatzean, ontziratzean eta etiketatzean datza gaurko jarduera. Tomateak garaian daudenean, torloiu amaigabe batetik pasatu, garbitu eta kolorearen eta tamainaren arabera sailkatzen dira. Etiketatu aurretik, eskuz egiaztatzen dute kolperik edo zulorik ez dutela. Tomateak eskuz ontziratzen dira, banan-banan, ondo aztertzen dira.
Izan ere, tomatea naiz eta tamaina eta forma aldetik itxurosoa izan eta tomate estra gisa sailkatu, kolpatuta edo pitzatuta egon daiteke. Hala bada, baztertu eta bigarren mailako tomate gisa saltzen da. Piperrak eta letxugak ere hautatzen ditugu, poltsetan ontziratu ahala, banan-banan, eta akatsik izan ezkero, labelik gabe aterako dira. Orain, landare eta zuaizken sailera joko dugu. Bertatik merkatu askotara banatzen dira landareak. Dena den, bezero asko bertaratu ere egiten da euren balkoiak eta lorategiak apaintzeko lore eta landare bila. Sasoiko eta kanpoko landareak dira gehien saltzen ditugunak. Kanpokoak osagarri modura ditugu. Eta Bartzelonatik, Almeriatik, Belgikatik edota Galiziatik ekartzen ditugu. Baina gehien saltzen ditugun landareak gure bazkideek ekoizten dituztenak dira.